Eta horrengatikan, urrengo izlaria, Iker Izagirre, Iritikateko kooperatibako kidea, gauzak nola egin barko liratezken edo gertukotasuna, ardatz hartuta hirigintzan nola plantatu barko litzateken azalduko digu. Bai, igual, hitz handia dira horiek, baina bai sinatuko gara. Bueno, nik eta behin Mikel bezala eskarrak ematea, bai gu, nire kasuan irundik nator eta azkenan kooperatibaen sorrera badator pixka bat, hiriko gatazken testu inguruan beste modu batean eragiteko eta aldaketa soziala hirian sustatzeko, osatzen dugun kooperatiba bertatik dator. Ez gara irundarra, baina aipatu dituzun metropolizazio prozesu horiek guztiak Irunen oso argiak dira eta egunero bizi ditugu. Nik oraingoan, aipatu den bezala Markelek gertutasunaren hirien inguruan hitz egingo dugu eta hipotesi nagusi bat planteatuko dugu, eta da, gertutasuna hiria ikusteko eta egiteko eta interbenitzeko printzipio politiko bezala, helduleku potente bat ematen digula hirietan ezkerreko agenda aldatzaileak sustatzeko. Baldin eta horreri ere bai, sakontze demokratiko edo erradikalizazio demokratikorako agenda ere bai txertatzen badiogu. Hori hitzaldiaren azkeneko zatian azalduko dugu zertan ari garen. Orduan, nire aurkezpenak hiru zati nagusi edukiko ditu, lehenengoa gertutasunaren kontzeptuan inguruko hausnarketa batzuk eta hirigintzan nola landu den eta adibide batzuk pausatuko ditugu. Bigarrenean, Paristik datorren planteamendu hori, Carlos Moreno, Ane Hidalgoetan lantzen ari den paradigma horren ezaugarri nagusiak mahai gainean jarriko ditugu, adibide gisa, eta azkenean, azkeneko zatian, planteatu dudan sakontze demokratikoaren behar hori aipatuko dugu. Mikelek egin duen esposizioa, benetan mila esker oso zehatza izan da, eta hemen aipatuko ditugun dinamika asko lurraldean maila konkretuan ze arduradunekin, ze plan zuzentzaileekin, ze daturekin ematen nahi dian azaldu dizkigu. Nire hitzaldia alde horretatik ez da horren konkretua izango, baina bai edukiko du helburu gisa, bai edukiko du helburu gisa, hiria pentsatzeko beste marko bat ematea, eta hirigintza prozesu sozial bezala atxuluzekoak izaten dira, eta norbaitek tresna interesgarrik edo ikuspegi interesgarrik balego ikusten badu, edukiko genuke aukera ere bai, horiek ja maila konkretuagoan lantzeko, aipatu dituzun tailerretan edo dana dalakoan. Orduan goazen harira. Guk uste dugu gertutasuna hiria ikusteko eta lantzeko printzipio bezala zentralidad hartzen ari dena eta potentzial asko daukala. Alde batetik, foko handitzeagatik kontutan eduki behar dugu, krisi anizko hitzen garai batean bizi garela, 2008an argi eta garbi ikusi genuen bizi gintuen sistema kapitalista etzela gai jendarteren beharrak asetzeko, aberastasuna sortzeko eta modu orekatu batean hori banatzeko, genekien aurretik ere, baina argi gelditu zen geroztik krisi egoera batean gaude, eta hortik aurrera, atzetik zetozen beste irakurketa batzuk ere indarra hartzen joan dira, bai bianistasunaren krisian bizi garela, bai zaintzaren krisia bagenekien COVID-ak oso argi utzi du, ze puntutaraino ez gauden prest bizitzako oinarrizko elementu bat, hau da elkar zaintzeko gaitasun behar hori erantzuteko, ze puntutaraino ditugun gabeziak, eta aurrekoan ere bai, hemen uste dut izan zela Joseba Azkarragak pixkate garatu zuen energia eta baliabide naturalen krisia, eta hau mahai gainean jarri nahiko genuke hitzaldirako garrantzia berezia daukalako. Hau da, batez ere 30. hamarkadatik artikulatu den mundu mailako sistema kapitalista dominazio proiektua energia kontsumo basati batean oinarritu da eta baliabideen kontsumo basati batean oinarritu da. Orduan, bizi izan da ilusio perverso horretan, zeinetan garapen etengabeko bat planteatu duen muga biofisiko finitu batzuen baitan. Orduan, horrek eramaten gaitu, Joseba Azkarragak ere bai aipatzen zuen ideia horretara. Kolapsoa gertatuko den edo gaur egun bizi dugun mundu mailako sistema integratu hori amaituko den ez da galdera, galdera noiz gertatuko den hori. Eta orduan, horrek eramaten gaitu pentsatzera, modu batean edo bestean, azkenan eskala txikiago baten artikulatzen diren bizi eremuetara jauzi egin beharko dugula. Pas hori, berak esaten zuen, bi mutur ditzak, alde batetik ikusten ari gara, ekofasismo bezala ditu den hori, kapitalismo oldarkorrenak jada inungo lotxari gabe mahai gaina jartzen duena. Baliabideak amaitzen ari dira,
eta gu borrokatzeko prest gaude baliabide horiek gurea jotzen ditugun horientzako gelditu daitezen, ez? Horrek suposatzen dituen gerra, tentsio eta bar guzti horiek asumituz. Eta beste poloan edukiko genuke, lurraldeko potentzialetan oinarritzen diren ekosistemak eraikitzeko prozesu demokratikoagoak, ez? Hor sakonduko dugu eta gertutasunen kontzeptu horrekin oso lotuta dago, baina nik ulertzen du, hemen gauden guztiok, printzipioz, ezkerreko ikuspegi batetik, agenda horrekin lerrokatuko ginatekela, ez? Eta gero, hirugarren elementu bat, trantsizio horrek gure ustez eduki behar duen usai edo hiriaren elementua, bai? Azkenan ikusten dugu, datuen arabera, jada 54% inguru populazioaren munduan hiri gero eta handiagoetan bizi da, eta Euskal Herrian, naiz eta askotan badaukagu horrelako poso kultural oso indartsu bat landa munduarekin lotzen gaituena, gaindegiaren datua dira 82,6 hirietan bizi dela. Hau da, gure errealitatea hiritarra da, eta hiriak agenda eraldatzaile baterako baldintzapen espezifiko batzuk esartzen dituelakoan gaude, bai, agenda horrek eduki behar duelako emantzipazioaren kontzeptu bat, zertaz ari garen emantzipazioaz ari garenean, eduki behar duelako taktika bat, eduki behar dituelako politika publiko batzuk, eduki behar dituelako esku hartzeko tresna batzuk, eta eduki behar duelako ere bai, persuasiorako eta gehiengo sozialak eraikitzeko diskurso bat, ez? Eta horrek azkenean usai hiritarra eduki behar du. Edo hiria politikako eszena bezala kontutan hartu behar du, ez? Eta hor guzti dugu gertutasuna kontzeptu politiko bezala indarra hartzen duela. Era berean gertutasunak hirigintzan hartzen du indarra, 20. mendea gutxienez, nagusitu diren hiri eredu bati kritika egiten diolako, ez? Eta hiri eredu horren bi ezaugarri bezala, labur bilduz, bata da hiri funtzionalaren ideia, ez? Zuk kasu pila batekin mahai gainean jarri duzuna, eta pentsatzen duena, perspektiba oso urbanista tekniko eta razional batetik. Azkenan, hiri batek, lurralde antolamendu batek ondo funtzionatu dezan, behar dira espazioa zeinetan industria aurreratu egongo den, zeinetan turismo sustatuko den, zeinetan klase ertainekoentzako etxebizitzak egongo diran, klase popularrentzako etxebizitzak egongo diran. Eta azkenean, banatzen du hiria, segmentatzen du oso erabilera konkretuetarako. Horrek eragiten duen azkenean da, pertsona batek edo produktu eta zerbitzuek astean zehar egunean zehar puntu desberdin horietatik pasa behar dutela. Eta kapitalismoa markatzen duen legearen arabera ahalik eta azkarren hobe. Orduan horrek eragiten du espazioaren puntu desberdinen arteko konexioak handitu behar direla eta azpiegitura gero eta gehiago egin behar direla hori ahalbidetu ahal izateko. Hori hiria zari egunean, eta nire horren nahi sartuko, baina azkenean hiriaren eskala metropolitanoa salto egiten duenean, topatzen gara horrelako azpiegitura proposamenekin, ezta. Eta kapitalaren hiria, ere bai aipatu duzula, nik uste dut prozesu historikoan hiri funtzionalarekin guztiz uztartu den hiri eredu bat, lehen aipatu den bezala, 70. hamarkatik aurrera, sekulako kapital eta aberastasun poltsa gelditzen dira inbertsio nitxoen bila, ez? Eta hor, hiria, eta zuk uste dut erabiltzen termina kapitalismoaren espazializazioa, prozesu hori ematen da, ez? Eta azkenean, hirigintzan sartzen da oso fuerte, inbertsioaren eta errentabilidadearen logika hiriaren diseinuaren planteamenduan. Eta gero, logika abstratutik harago ere bai, aipatu duzunazuk izen eta bizenekin. Azkenean, hiri eredu honekin batera eta hau ahalbidetzen, sekulako lobby ekonomikoak sortu dira. Erregaien ingurukoak, operadora turistiko edo turismoen sektorekoak, konstruktorak eta bar, zeinak azkenean elite politiko batzuekin osatu duten hiriaren garapena agindu duen elite korporatibo bat nahi bada. Eta Euskal Oasian, badakigu zuk aipatu dituzu izen eta bizen batzuk, eta horiek nahiko identifikagarriak dira. Gertutasunaren printzipioak hiria pentsatzeko termino hauei kritika egiten dira, kritika zuzena egin beharko lieke. Eta eredu bat eta ondori bat ekartzen du. Egungo hiri eredua aldatu beharra dago, Mikelek esan duen bezala, pandemia garaia baino lehen ere gure hiriak ez zeuden prestatuak ezkerreko ikuspegi batetik garatu nahi ditugun bizitzak sustengatzeko, baina igual pandemiak batzuk argitara ekarri ditu modu nabariagoan eta beste batzuen larritasuna mahai gainean jarri du.
Orduan, ekologikoki ez da jasangaitza eredu hau, aipatu ditugun elementuengatik, injustizia sozialean oinarritua dago, bizitzaren garapen duinari ez dio ekarpenik egiten eta oztopok jartzen dizkio, eta bizitzaren garapen duinaren kontzeptuan sartuko gara gerosiago, eta ikuspegi demokratiko batetik, gabezi izugarriak ditu. Zuk 1000 adibide eman dituzu, baina idei nagusi bat. Azkenean, naiz eta diskurtso batzuetan hitz egiten den, orain, gero eta gehiago, espazioaren koprodukzioaz edo habitataren koprodukzioaz, hori errealitatean ez da eman. Eta eman bada izan da oso prozesu parte hartzaile mugatuen bidez. Baina, herritarrok ez dugu gaitasuna errealik izan gure bizitzaren habitat edo paisai hori diseinatzeko momentuan. Uste dut hori evidentea dela. Esan dudana, gaur egun, baina gertutasunen aldeko borroka ez da berria. Eta hori uste dugu importantea dela, ez du Carlos Morenok asmatu eta ez da Parisen asmatu ere. Uste dugu gertutasunaren aldeko borroka badela, Karpo Langiren metafora bat erabiliz, hiri zabalkundearekin batera datorren mugimendu bikoitz bat, ez? Azkenan, hiria zabaltzen denean, eta eragiten digutenean gure egunerakoan, hemen bizi, han lan egin, han kontsumitu eta horrelako bueltak ematera behartzen gaituztenean, badagoela auzoaren komunitate hori mantentzeko horrelako erantzun bat, ez? Edo behartutako mugikortasunaren aurrean horrelako lehen ukatzeko jarrera bat, ez? Eta hor, espresio asko ditugu auzogintzarekin lontu daitezkenak, edo berehalako komunitate hori desartikulatzen dituzten azpiegituren kontra ere bai, ikus daitezkenak. Baina ikuspegi urbanistikotik ere bai, eta hemen besterik gabe norbaitek interesa baldin badu, erreferentzia bezala. Nola Jane Jacobs aipatzea, eta Robert Moses izan zela New Yorkeko 20. mendeko garapen urbanistikoa gidatu zuen urbanismo arduraduna, zen hiri funtzionalaren konbentzitua eta horrekiko apustua zeukan. Dola gutxi ikusi nun pelikula bat, berriki atera dela, ditzen dela Brooklyneko umezurtzak, ezakit ikusi zuen. Horra agertzen da pertsonai bat, ez dela Robert Moses, ez dakit Moses, eta Jane Jacobs ez da agertzen. Baina bai agertzen da horrelako hiri gatazka bat, afroamerikarren auzo bat birrindu nahi dutelako autopistak egiteko, eta etengabe dauka obsesio bat pertsona horrek, Moses horrek, tunel eta zubiekin. Obsesio bat. Eta azkenean, obsesio horrek mahai gainean jartzen duena hiri eredu funtzionalaren perspektiba, ez? Segmentazioa eta gero ze behar daukan dena interkonektatzeko etengabe. Jane Jacobs badakigu, mugimendu sozialekin oso lotuta, kalearen aldarrikapena, kalearen erabilera intentsiboaren aldekoa, ekintza ezberdinak egitearen aldekoa kalean, eta horrezten dugu hori. Colin Buchanan, pixka bat, zuk aipatu duzunaren harira, honek mugikortasunetik aztertu zuen hiria eta gertutasuna, eta pixkat, gaur egun, esan behar nun, evidentea dena, baina aipatu dituzun datuekin ez du horren evidentea ematen. Eta da, berak aztertu zuen, uste duzela, Londresen, baina ez nago ziur. Gero eta kotxe kongestio gehiago zeudela, ez? Eta orduan hor, mahai gainean zegoen perspektiba zen demandaren perspektiba, ez? Jendeak kotxe zibili nahi du, hortaz karretera handiagoak behar dira, hortaz guazen eraikitzea azpiegitura handiagoak. Eta berak azterketa empirikoz erakutsi zuena ezen, azkenean zuk ero eta errepide eta azpiegitura handiagoak egitean badituzu, sustatzen ari zarena dela, jendeak kotxe batez, baizik eta kotxe 2 edo 3 ukitzarena eta kongestio arazo hori ez dela emaitzen. Orduan, berak planteatzen zuena zen, eskaintzaren politika publikoa, ez? Guazen, beste modu batera mugitzeko eskaintza bat sortzera, eta horrek seguramente jendearen habituak edo demanda ere aldatzera eramango du. Zamora eta Merineiro, eta hori gero berreskuratuko du, baina hiri garapen integralaren kontzeptu ere bai gertutasuna lotzeko, eta gero interesgarria ditu zaidana, hola begiratzen, porque sabia prestatu bai izan du desiente, da, Clarence Perry izan zen soziologo bat, baina urbanismoan sartu zena, ez? Eta bera egon zen New Yorkeko plan regionalaren berrikuspenean, eta berak egintzun planteamendu bat, hemen ikusi dezakeguna, eta gaur eguneko planteamenduari nahiko egokitzen edo gerturatzen zaiona.
ez dakit hemendik oso argi ikusiko, etxean igual bai, baina, bueno, berak azkena esaten du, behar dugu hirigintza bat, zeinek ahalbidetuko duen giza komunitateak sortzea, ez? Eta gertuko komunitate hori ehuntzeko euskarri espazial urbanistikoak eman behar dizkiogu jendeari. Orduan, hiria pentsatu behar dugu Egoiliar unitate oinarrizkoen agregazio konplexu bat bezala. Eta planteatzen zuen eskema hori. Inguratuz bai kotxeen pasurako gaitasun erdiko errepideak, inguruan beti gaur egun zerbitzu ekologiko edo deitzen dian horiek, jardin komunitarioak, inkluso baratza jartzeko, ibaiekiko sarbidea eta bar, eta gero unitatea bera planteatzen zuen guztiek eduki behar zutela harremantzerako zentro bat, berak Eliza kokatzen zuen, baina baita ere bai plaza, zentro soziala, kasuan auzo elkartearentzako, bertako elkarteentzako ekipamenduak, planteatzen zuen ere bai energia ekoizpenerako espazio bat, bere momentuan elektrikoa izango zen, baina gaur egun zergatik ez pentsatu energia partekatutzorako komunitate energetikoetan, planteatzen zuen ere bai, kotxe partekatzerako parke bat, Egoiliarrentzako, etxebizitza tipologia ezberdinentzako aukera ematen zuen, kirolerako eremuak, gertuko zerbitzuen aldetik, beste Egoiliar unitateekin partekatzeko eskolak eta ospitalak, eta, azkenan, printzipio hori, ez? Horrelako zerbait jartzen badiogu bizilagun bateri, hau baldin bada bere habitata, eta hemen asetzen albaditu bere behar sozial, ekonomikoetako asko, zergatik joango da kanpora, ez? Eta zergatikan sortu behar ditugu azpiegitura etengabeak, gerora gertatu zen bezala New Yorken, jendea bertatik kanporatzeko etengabe, ez? Orduan, lehenengo zati honekin ideia batez ere, gertutasunak gaur egungo testu inguruan, ezinbestean potentzia politiko handia izan dezaken kontzeptua dela, eta bigarrena ez dela zerbait berria, badagoela gutxienez gure ustez horrelako intuizio popular bat gertutasunen aldekoa, eta horreri jarraiki planteamendu urbanistiko dexente badirela mahai gainean. Gero zergaitik ez diren gauzatu, segurazki Mikelen hitzaldira joan beharko ginateke atzera berriz ere. Ez dakit ze diapositiban nagon, oso ondo. Orduan, pasako gara pixka bat, ordu laurdeneko iria, ari gara desberdintzen gertutasunen iriak, printzipio horrekin bat egiten dutenak, eta ordu laurdeneko iria litzateke proposamen konkretuago bat. Carlos Moreno eta Carlos Moreno zen taldeak, garaturikoa. Carlos Moreno jatorriz kolonbiarra da, baina horrekoan hitzaldi bat entzuten, 40 urtera mazki Parisen, ja antokikotua, eta bera Sorbonako Unibertsitateko katedra bateko zuzendaria da. Eta okerrez banago, lurraldea eta berrikuntza aztertzen duena, eta pixka bat aztertzen duena nola garatzen den bizitza hirietan. Eta momentu batetik aurrera, Ane Hidalgoren aholkulari izatera pasatzen da. Ane Hidalgo alderdi sozialistakoa Frantzian, eta 2014tik Pariseko alkatesa. Eta momentu batean, berak teorikoki garaturiko planteamenduak edo, hiriko programa politikora salto egiten dute. Eta horrazten dira famatu egiten. Famatu egiten dira, azteko, jakintzaren ekoizpenean eta hirigintzan zer esanik ez, zentro eta periferiak ere existitzen dialako, eta Paris delako, Haussmannen garaitik Paris da. Azteko hori, baina, baditu bertute batzu gure ustez, alde batetik erantzuten dio gaur egun kasi zibilizazio bezala ditugun erronka batzuei, konektatzen du jendeak gertu bizializateko daukan behar izan batekin, eta gero beste bertute bat, gertutasunaren kontzeptu hori operatibizatzen duela, ez? Markatzen duela gertutasuna desglosatzeko elementu batzuk, neurgailu batzuk, eta garrantzizkoena ez dela ekintza plan soil bat, baizik eta martxan jartzen ari dena, eta beraz, dituen inpaktuak neurtzeko aukera emango duena. Eta gero, egia da, COVID-aren testu inguruak eta urbanismo taktiko eta deitu den guzti honek ere bai, seguramente beste foko bat eman dio proposamen horreri, ez? Orduan, uste dugu merezi duela behintzat pausatzea eta ikustea zer proposatzen den, gure testu ingurura eta gure hiri agenda eraldatzaira ekartzeko interesgarria izan daitekena. Baina ondo ulertuta nondik datorren proposamena ere bai. Eta proposamena dator. Carlos Moreno esan bezala akademiko bada, aholkulari izatea pasata ere bai, eta bere interbentzio lerroak oso agenda instituzionalarekin lerrokatzen ditu, ez? Ezagutzen ditugu, garapen iraunkorrerako helburuak,
eta berak lerrokatzen ditu, pues, 11arekin, dira hiri jasangarri eta komunitate jasangarri eta seguruak sortzeko betebeharra, eta klimaren aldeko ekimena. Igual orain hemen gauden foro honetan, bueno, ez da oso, ez digu ezer esaten, baina, bueno, segun eta zein daukagun mailaren beste aldean, pues, bueno, gure aldeko argudiak bilatzeko, pues, honek balio dezake. Egia da jasangarritasunaren ulerkera integral bat garatzen saiatzen dela, eta bai ekologikoa, baina baita ere garapen ekonomiko ekitatiboa eta inpaktu soziala jartzen dituela mahai gainean, eta printzipioa jartzen du mahai gainean. Eta da, hiri funtzional eta fluxuen azkartasunaren apologiatik, nik uste dute apologiari etengabekoa izan dela hirigintzan, teknologiagintzan eta barrez, azkartasuna eta toki ezberdinetan egoteko gaitasun hori, pues, printzipio positibo bezala, ez? Bueno, hortik, geldikortasunaren apologia eta planifikazioa pasa behar dugula, bai? Lehen esan duguna. Beharturiko mugikortasun etengabe batetik, hautatutako mugikortasunera, bai? Osa, horrek ez du esan nahi, ez dakit, EASO inguruan edo Amara inguruan muruak eraikiko ditugunik. Esaten ari garena da, jendeari emango dizkigula baldintzak nahi ez badu bere ingurune hurbiletik ez ateratzeko, ez? Eta helburua litzate, pues, bueno, bizikalitate onerako baldintzak sortzea hirian, bai? Ekarri nahi izan dugu, pixkat berak kokatzen da kronohirigintzaren ikuspegian, eta da hiria ikusteko ikuspegi bat, bueno, interesgarra iruditu zaigula. Bueno, esan dudan bezala, beraien aztertzeko elementua ez da hiriaren garapena, baizik eta da bizitzaren garapena hirian, eta horrek eramaten ditu galdera batera, eta da, guk hirian eguneroko zikloan nun gastatzen dugu denbora. Osa, denbora eta gastu horren zergatiak, eta zergati horietan euskarri urbanistikoak ze baldintzapen ezartzen dituen, bai, zerbitzuak, gertuko zerbitzuak, azpiegiturak, kulturzentroak eta bar, gastu hori nola ematen den eta zergatik ematen den, ez? Eta orduan denbora jartzen du, bai? Goazen ikustera bizitzaren garapena hirian, gutako bakoitzak, eta gero sartu beharko zaio berak sartzen ez duena, pues bueno, dimentsio kolektiboak, ez? Klasea, generoa, arraza eta bar, baina goazen ikustera nola gastatzen dugun denbora hirian, eta goazen zoriontasuna ekartzen aldigun denbora gastu hobe batera, ez? Eta denboran ulerkerarako planteatzen dizkigu hiru dimentsio. Bai, ekarri dut, interesgarri ditu zailako. Bueltatzen da, bueno, grekoek antza zeukaten dimentsioen hiru pertzepzio bazituzten, ez? Bata dela kronosa, azkenean gaiendu dena, empirikoa, erlojuarekin neurtzen dena, lineala. Beste bat izango litzateke kaiosa, eta da azkenean, bueno, sortze kreatiboari dedikatzen zaion denbora, ez? Ez helburu jakin batekin, baizik eta, bueno, pertsona bezala, kolektibo bezala, jendartean plasmatzeko egiten dugun ariketa sortzaile hori, ez? Horretarako denbora, eta beste aiona, izango zela pixka bat, bueno, gure autoezagutza eta harreman sozialak garatzeko denbora hori, ez? Orduan, berak esango digu, kapitalismo hiperproduktibistak, bueno, jokaldi bat egin dugula, eta azkenan dimentsio horietako bakarrera mugatu duela gure bizimodua, ez? Azkenan ere, kapitalismoa badelako erregimen temporal bat, ez? Beti, osea, nahi ditu disiplinatu gure bizitzak, eman dezagun parte bat kapitalaren erreprodukzio zuzenerako, kontsumorako, eta hor badago bataila bat, azkenean gure subjektibidadekin, zertan erabiltzen dugun denbora hori, ez? Eta esaten digu, bueno, gelditu garela kronosarekin bakarrik, ez? Eta gero, iruditzen zitzaialako, hau berak ez bai, patzen, hortzimuga komunista baterako, bueno, kontzeptu egokia izan daitekela, goatzen naiz Donostiara etorri eta entzun niola behin Iñaki Gil de San Vicenteri, berak esaten zuen azkenean, pertsonaren eta jendartearen historia dela behartutako lanetatik ihes egiteko historia bat, ez? Eta horregatik teknologia, denbora gutxiago erabiltzeko horretan, horregatik antolaketa sozial konplexuagoa, horretarako jakintzaren garapena, eta barrez hori zela pixka bat aldaketaren motorra, eta gaur egun testuinguru kapitalistan, soldatapeko lanetik, eta guk behartutako denbora batetik ihes egiteko
tentsioa da zegoela hor etengabeaz, gure jendartean. Eta, denboraren pertzepzio hau, eta azkenean hiri planifikazio bat, zeinek kaioserako eta ionerako denbora ematen digun, hau da, harreman komunitarioa garatzeko eta sortze kreatiborako denbora ematen digun, iruditzen zait, badela hortzimuga nahiko erradikala, baldin eta sakoneraino eramaten bada. Filosofiatik arago, bueltatzen gara Parisera, eta nola operatibizatzen da bizikalitatea hirian, bai? Morenok esango digu, badaudela 6 funtzio sozial nagusi, gertuko eremu batean bermatu behar dianak. Alde batetik da lan egin, berak lan egin, remunerazioa ematen digun jarduerarekin lotzen du, hori egiteko aukera, eremu gertuan, hornitzeko aukera, hornitzeko erosketak eta behar ditugun produktu eta zerbitzuak eskuratzeko aukera, zaintzeko aukera, ez duain beste hemen gaientzen ari den, elkar zaintzaren kontzeptu erabiltzen, baizik eta zaintza fisikoa, kirola egiteko aukera, eta psikologikoa, bai? Inguruan eukitzea basoak edo eremu lasaiak osasun psikologikoari begira edo. Ikasteko aukera, bai ikasketa formalak, ikasketa informalak, eta azkenean orokorrean ere bai kulturari sarbidea edo deitu zaion hori, ez? Eukitzea gertuko eremu batean. Eta gero deskantxurako soinu aldetik, argi aldetik eta eremu apropos bat, eta gero bizitza etxe bizitzarekin lotzen duena batez ere. Orduan, baldin badugu hiri eremu bat zeinetan funtzio sozial guzti hauek betetzen alditugun 15 minutuko kronodistantzian, dela oinez edo dela txirrindaz, hau, gertuko hiri baten ezaugarria litzake, edo gertutasunerontz dijoan hiri batez hitz egiten ariko ginateke. Jarri diogu asteriskoa, gero aipatzen duelako, dentsitate bajuko hirietan, hori hogei, inkluso 30 minutura zabaldu zitekeela, kasuan kasu. Beste batzutan ikusiko dugun bezala 5 minututakoa zaidia, baina, 6 funtzio sozial horiek gertuko eremu batean, ez? Eta hirigintzan ikuspegia izan beharko litzateke hori bermatzea pertsona guztientzako, bai? Hori importantea da, pertsona guztientzako. Hor ikusten dugu beste diapositiba bat, pixkat ideian azpimarratzeko eta importantea, horre aipatzen dena, mugikortasuna ekuaziotik ateratzen dela, ez? Eta galdera egitea zergatik mugitzen gera, eta ateratzearena behartutako mugikortasunetik hautatutako mugikortasunera, ez? Eta deno dakigun bezala gure aukerak ere, gure erabakiak ditugun aukeren arabera hartzen ditugu, beraz. Hiriak ez badigu etengabe mugitzen aritzeko incentiborik ematen, seguramente berehalakoa edo gertuko aukeratuko dugu, bai? Hemen ikusten dugu, bere panfletoan erabilizan dutena, pixka bat berdina, ez? Ikasteko, erdian gure etxea legoke, edo gure etxe komunitaria nahi bada, ikasteko, lan egiteko, insertzio laboralerako, formaziorako, tokiko komertzio eta dendak, mikrobasoak edo, hori gero sartuko naiz, baina aipatzen du auzo kioskoak egon beharko liatezkela sozializazio nodo nagusi bezala eremu guzti hauetan, gertuko zerbitzuak, osasunarena, eta abar. Eta, gero ematen digu matrize hau, ja tailerrean gaudenean nahi badugu ez, esaten ari bagara bizitzarako egune adibidez jartzearren, hitz egiten ari dela erabilera eskubideko etxebizitza kooperatiboak, ez? Ongizate pertsonala eta kolektiboa ematen du, solamente emango du, baldin eta errenta ez bada oztopo bat sarbiderako, orduan sektore publikotik zer egin dezakegu hori horrela izan dadin. Espekulazioa gelditzen du, tamaina batean bai. Harreman sozialak sustatzen ditu, igual ere etxe bizitza horren barne espazioen diseinua salto egin beharko genuke, eta ikusi beharko genuke nola egiten duen harremantzerako momentuak sortzeko espazioak zaukera ematen dituen, eta jasangarritasunari baldin bagoaz, seguramente lehenengo aukera izango zen birgaitzea, ez egitea, eta egiten bada materialetara eta joango ginateke, ez? Eta hori, esku hartze konkretuak ebaluatzeko funtzio sozial bakoitzaren arabera, matrize bat, lanerako matrize bat. Orduan, neurri konkretuai jota, espero dut hau etxean hobeto ikusiko dela. Hau da adibide bat, ez? Berak aipatzen du,
Frantzian eta horretarako lanabes fundamentala direla eraikin publikoak eta direla batez ere eskolak. Frantzian. Orduan, hor ikusten dugu, etxe eremu bat, hasiera batean, eskola patioa nola dagoen, barruan, zementuzko zera bat, eta ikusten dugu, kanpoan, errepidea eta espaloia, kotxezko mugikortasunari lotuta dagoela. Orduan, berak planteatzen duena da, gertuko hiri bat eraikitzen joateko printzipioa behar duela izan. Espazioan erabilera intensifikatu, erabilera gehiago, eta erabilera anitzagoa. Eta erabilera intensifikatzeko. Orduan, azterketa aldetik beraiek esaten dute. Hasten gara espazio publiko eta ekipamendu publikoetatik, eta ikusten dugu. Ze erabilera da konkretu daukagunan zehar, ze momentutan ez da erabiltzen, ze esku hartze egin dezakegu momentu horietan beste erabilera batzuk ahalbidetzeko. Ze erabilera ahalbidetu beharko liatezke inguruko jende hau ez joateko beste toki batera behar hori asetzera. Ulertzen da pixka printzipioa. Orduan, kasu horretan, azkenean egiten da esku hartze bat patioan, jartzen da horrelako belargune bat, hor eskinean ikusten duguna da auzo kioskoa, programa kultural bat daukana atzetik bertan egiten dena eta bilakatzen dela eremuaren sozializazio espazio. Ikusten dugu ere bai, sapai horretan, bizilagunentzako hitzaldi, tailer eta barrentzako espazioa sortzen dena, pentsatzen dut batez ere udararako, udaberrirako. Beste ikusten dugun azkenan sekzio bada, horrek sapaia badu, baina eskolaren erabilera ari zaigu ere bai, elkartentzako, arratsaldeko 6etatik aurrera demagun, libre dagoela, eskolari erabiltzea, azkenan gaur egun zentro zibikoek edo betetzen alduten funtzio hori egiteko. Kanpora baldin bagoaz, ikusten dugu, errepidea behin betikoz edo behin behinik igual igande bada, itxi egiten dela, umentzako edo pertsonentzako orokorrean espazio publiko bilakatzen dela, eta jartzen direla jolasa ahalbidetzen duten instalazio iraunkor batzuk, dela margoak pintatuta, lurrean, eta bar, eta bar. Azkenean, lortuko da edo ez da lortuko, baina asmoa izango litzateko printzipioa da inguruko egoiliar guztiek, lehen beste toki batzutan egiten zituzten behar horiek bertan egitea. Eta bertan denbora pasaz, bertan kalitatezko denbora inbertituz, azkenean ehun komunitarian indartzea ahalbidetzea. Beste aia jarriko naiz hartuko gehiegi, baina ikusten dugu ere bai. Hemen dago beste variante bat, eta da, eraikin horren goiko partean ikusten dugu, pentsatzen dugu ez dela erabilera pribaturako, oda bertan bizi diren pertsonek erabiltzeko esku hartze bat, orduan ez dakit hor zetratura iritsiko zian, eraikina publikoa den inkluso. Eta elementu berdinak, berdeguneak, jolasguneak, kioskoa aipatzen du izan daitekeela finkoa edo mugikorra, eta gero horri igual ikusten ez diren gauza batzuk, ez? Alde batetik, bai egiten du apustu bat, edo esaten du evidentzia badelako. Osea, merkatu logika puro batean ez dela posible hornitz eta lan aukerak inguruan sortzea. Orduan, sortu dituzte gertuko komertzia eta lanpostuak sortzeko horrelako agentzia misto batzuk. Ez dut hori ondo sakondu, baina pentsatzen dut, hor badagoela azterketa bat, zeinetan ateratzen den ze zerbitzu pribatu beharko liatezken inguru horretan, eta udalak lokalak utziz edo laguntzak emanez, saiatzen da negozio horiek bertan sortu daitezen. Orduan, pixka bat, ez da ekonomiaren planifikazioa inondik inora, baina gelditzen aldiren utxun horiek betetzeko badago politika proaktibo bat. Eta gero, elkarbizitzarako polizia berri bat ere bai. Eta antza denez, ari dira formatzen 5.000 polizia, dabiltzanak armari gabe, eta elkarbizitzan adituak direnak. Hau adibidetzat, ikusten joan beharko da, inpaktu erreala zein den, baina egia da, Mikelek aipatu dituen esku hartzeekin alderatuz, hemen hitz egiten ari garela, esku hartze askoz, baina mikroak eta baliabide publikoen inbertsioen aldetik ez dutenak hainbeste suposatzen printzipioz. Dagoena hobeto eta era desberdin batean aprobetxatzearen printzipioa da.
bai? Bueno, 15 minutuko hiriak Parisen eta eraikia dagoen ingurune batean aplikatzen ari da, baina beste toki batzutan ja diseinurako ere aplikatzen ari den paradigma bada, eta hau da Utrecht, Merwet auzoan, hau oraindik proiekzio mailan, ez? Eta hor ikusten ditugu elementu batzuk, ikusten dugu hor kioskoa, ikusten dugu eskubiko eraikina, ondo ikusi badut, behan badela parking vertikal bat eta goian ofizina diala, etxe bizitza tipologia ezberdina dituela, kotxeak ez daukatela inongo sarbiderik horrezkerreko eraikinak goazen ondo pentsatzera, aprobetxamendu komunitarioako sapai bat eskaintzen du, eta gero ja eremura baldin bagoaz, ikusten dugu, ez? Zelako apustua bertako ibaiarekin lotura egiteko, gaur eguna zerbitzu ekologikoak edo ditzen diren hori bertan eukitzeko, bainatzeko aukera, kirola egiteko aukera, eta abar, kotxerik ez da bertan ikusten, hor dagoen fabrika hori, kan balioren antza daukana, nik uste dut irudikutu nahi duela horrelako lanpostuak eta seguramente ere horretan ekonomia del conocimiento edo sustatzeko coworking edo lan espazio batzuk, berdeguneak, aisierako, ariketa fisikorako eta abar, ez? Bi adibide hauekin esan nahi zena zen diseinurako momenturako ere bai erabiltzen hasi den paradigma bat dela, bai? Eta hau da ja eraikia dagoen Copenhagen Northern District, bai? Hemen ja, txirrindearen erabilera oso edatua dagoenez, hemen ja hitz egiten nahi dira 5 minutuko hiriguneaz, bai? Eta, gauza interesgarri batzuk horre ikusten da, zelako itxasoarekin ere lotura eukitzeko, hemen egia Donostian baduzuela, baina nik askotan galdetu dion nire buruari, Irungo kasuan zergatikan horrelako eskuartzeak ez diren egiten hiria zeharkatzen duen ibaiarekin. Eta zergatik joan behar dugu denak hondartzara sekulako ataskoak sortuz eta abar, eukiko nukenean aukera, urarekiko sarbidea eukitza hirian bertan, ez? Hor ikusten dugu ofizinarekin bat eta goian zelako parke puska indieten, ez dakit ikusten duzuen, baina gero pasako izan TPT-a. Eta, azkenean, kioskoarena, etxe bizitza tipologia ezberdinena, hor espazialki ez da ikusten, etxe bizitza horiek itxura oso ona dute, eta ikusi beharko zen ere bai, zen neurri zuzentzaile jarri diren, hau, klase jakin batetik gorako pertsonentzako alternatiba bakarrik izan ez dadin, bai? Diseinuak eta oso ez dute errenta baxuko pertsonentzako etxe bizitzak ematen, bai? Eta hau, esan dudanagatik, badaude gertutasuna lantzeko proposamenak, badaude askoz gehiago ere, bai. Ekarri dut adibidezela Carmen Miralles Guaxena, eta pixkat berak hitz egiten du hurbiltasunaren dinamiketaz, enez gehiegi luzatuko, adibide bezala jartzea bai da, eta ingurumenarekiko harremana, harremantze espazioak sortzearekin, ekonomia sustapenarekin, eta honek ere egiten du dentsidadearen eta aglomerazioaren aldeko apustua jakintzan oinarritutako sektore ekonomikoa garatzeko eremu hauetan, eta irisgarritasuna. Eta gero erabiltzen du pixka bat Jane Jacobs indizea. Eta hemendik ateratzeko ideia bat besterik ez interesgarria iruditu zaiguna, eta gertutasunako aportazio egin dezakena da, eta da azkenean bereiztarena zer den hiri eremu zaurgarri bat eta zer den hiri eremu bizi bat, ez? Ni aurrekoan hau prestatzen gainera konturatu nintzen bizi naizela kalteberatasun handiko auzo batean. Ulertzen da termino, ez? Una zona degradada, con alto grado de vulnerabilidad. Eta nik uste dut ez nik ez bertako ez daukagu pertzepzio hori inondik inora. Eta gero egia da, datuak ikusten hasten zehala eta jendearen errenta maila, efizientzia energetikoa noiz eraiki zen etxea, badu daude elementu asko horreta iristeko. Baina, auzo bizitasuna, auzoan oraindik masa komertzial txiki, komertzio txikiaren masa komertzial dexente bada, bizitza badago eta ez du inondik inora ematen vulnerabilidade pertzepzio hori, ez? Edo segurtasun falta, edo horrelako auzoi lotzen zaizkien ezaugarri askotako asko ez dago. Eta berak hau ulertzera gonbidatzen gaitu indiz hauekin, ez? Gauza badela vulnerabilidadea termino horietan, kontutan eduki behar dela, ezin dugula erori tampoco en
pues eso nola da, en la felicidad de la escasez, baina ere bai dagoela beste elementua dela bizigarritasuna eta dela eremu horretan, pues bueno, harreman soziala garatzeko daukagun gaitasuna eta ze ekosistema komunitario sortzen den, ez? Orduan, eta atal honekin amaitzen joateko, bueno, kontutan eduki beharko genituzken elementu batzuk. Proposamenarekin ados egongo bagina, ez? Pues iria pentsatu eta interbenitzeko momentuan. Zeintzu dira funtzio sozial oinarrizko horiek asetzea nahikoa da, bai? Proposatzen dituen 6 funtzio sozialak. Joan beharko genuke espazioen erabilera intentsiboago batera, bai? Osea, espazioa gehiago erabiltzea eta modu anitzago batean, eta horretarako beharko litzateke erabilera konkretuen neurketa bat, orduka, eta gero beste erabilera batzuk sustatzeko interbentzioak eta pedagogia ere bai, eta kalea bihurtzea berriz harreman sozialerako euskarria propos. Oinarrizko kalitatezko zerbitzu publikoen gertutasuna, aipatu da, osasuna, hezkuntza eta bar, sektore publikotik eta gertutasun zerbitzutik pentsatu beharko litzateke, baina gero ere bai pentsatu beharko genuke aipatu dugun planifikazio ekonomiko horren dimentsioa, ez? Eta nolakotasunean sartuko naiz gero pixka bat, azken zatian, inklusibidade ardatzegin konpromisoa, idei hori ez, oso argi ulertzen dena. 80 urteko eta 8 urteko pertsona batentzako iria proposa bada, guztiontzako da proposa. Eta genero ikuspegia Morenoak asko lantzen ez duena, garraio pribatuari gerra, argi dago, oso marrazki politekin agertu da, baina honen implementazio konkretuak, privilegio eta tendentzia askoren kontra zuzenan joatea dakar, adibidezuk aipatu duzun guztia. Orduan, badauka konfliktitate puntu hori ez, eta garraio publikoarekin argia da. Eta hiri polizentrikoekiko apustua, bai? Azkenan ulertzarena, hiri bat, zentro, jerarkia ezberdineko zentro askoz osatua dagoela, eta zentroiek zentro bezala funtzionatu alizateko, beharrezko baliabideak eta esku hartzeak behar diala. Eta, bien, perfecto. Azkeneko zatian, lehen aipatu dut, ez? Iruditzen zaigu gertutasuna eta Carlos Morenoren plantamenduak badituela elementu oso inspiratzaileak eduki ditzazkela, baina ezin duguna ahaztu da azkenean Carlos Morenoren proposamena nondik egina dagoen, bai? Akademiatik, urbanista tekniko batetik eta instituzioarekin lerrokatzen den estrategia batetik, aholkularia den momentutik. Orduan, iruditzen zaigu hau ere lerratu behar dela hirian demokrazia zuzenago bat eraikitzeko egitekoarekin, ez? Eta hau da ditu duguna, pixkat, gertuko eskala hori eraikitzera bagoaz eta horrekiko apustu egin badugu, gertuko eskala hori sortzeko eta bertan politikoki jarduteko ere bai, hausnarketa eta tresna batzuk edukitzea interesgarri izango lirateke. Eta, bukatzeko jakasi planteamendu edo galdera bezala luzatuko ditut. Alde batetik. Hitz egiten ari bagara, hiri planeamendu polizentriko batez, bai? Galdera da, ea diseinu hori norrek egingo duen, edo nola egingo den. Hau da, hirigintza plan bat egiten denean, sekzio barne eremuak zedarrituko ditugun eta goiti bera egingo den, ala, ja, arau bezala, herritarren parte hartze bat arautuko dugu, baina termino ezberdinetan. Eta guretzako termino ezberdintasun hori da, egon beharko litzatekeela aukera, gertuko eskala hori modu integralean planifikatzeko auzoplanen bitartez. Gero, evidentemente, horre egongo da eskalatzearik eta bat, eta integratzearik eta bat, hiriko plan orokorrean, baina, por norma, por ley, edo ohiko mekanismoa izan beharko lukeela, tarteka, eskala berri horren auzoplana osatzea, berritzea eta modu integralean lantzea. Hau da, planifikazioaren demokratizaziorako tresna bat izan litekeela, auzoplana. Eta auzo jarri nahi nuen asterisko bezala. Ikusi beharko da, gertuko eskala hori, historikoki ulertu ditugun auzoen eskala berbera den, auzo batzuen batuketa den, horre elementu asko sartzen dira, erabakitzeko zein den hirian hiri gertuko eskala hori maila konkretuan. Baina horren planifikazio integralerako tresna bat behar dugu herritarra edo hiritarra.
Bueno, hitz egiten badugu hiri gobernu polizentriko batez, hitz egiten badugu hiri polizentriko batez, hitz egin hasi beharko dugu ere bai, erabakiak hartzerako momentuan sartu beharko direla udaletxe azpitik erabakimen gaitasuna dituzten eskala berriak. Hau da, gertutasun eskala berri hori ordezkatzen dituzten marko formalizatuak. Eta ez aholkularitza batzordeak entzuten zaitut, ez baizik eta forma ezberdinak izan aldira, baina izan daitezke auzo kontseiluak, izan daitezke bere momentuan auzokako alkateak, bueno, egon daitezke mila forma, baina azkenean gertuko eskala hori hiriaren erabakietan ordezkatzen duen, tarteko ordezkaritza eskala bat sortu behar da, gure ustez. Eta bukatzeko, gertuko garapen ekonomiko burujaberako egitasmoak aipatu dugu, azkenean batez ere hornitze eta lanaren kasuan merkatu logikak ez du hori asetuko. Orduan, badaude zenbait elementu guretzat, gertuko eskala batean bermatu behar dianak, energia, telekomunikabideko sarbidea, zainduak izan eta ganora zaindu ahal izateko eskubidea eta bar, eta horiek maila ekonomikoan artikulatu behar direnean, aukera bat dela egitasmo kooperatibo, komunitario eta publikoak eraikitzearena, eta adibide batekin bukatuko dut ulertzeko. Energia pobreziarekin amaitu behar da eta pobrezia energetikoa gainditu behar da. Hor daukagu komunitate energetikoen kasua, zeinetan aukera eman dezaken oraintxe bertan, horrelako autokontsumo partekatutarako komunitateak sortzeko. Komunitatea zeinetan badagoen komunitate bat modu kooperatiboan antolatzen dena, eta komunitate bat, zeinek erikitzen dion atea ere bai sektore publikoari, zerbitzu hori edo energia sarbidea unibertsala egin dezan. Zergatik ez ditugu sortzen eskala horretarako, horrelako egitasmo ekonomiko komunitarioak energia asetzeko, telekomunikazio beharrak asetzeko, elikadoreekin evidentemente ez ditugu baratze egingo, baina igual bai labore bat artikulatzeko Euskal Herriko beste ekoizle toki batzuetan, eta poliki-poliki bizitzaren sustengurako oinarrizkoa diren beharrizan ekonomiko horiek modu komunitario, kooperatibo eta publikoan asetzen joan. Eta horretarako erreferentziazko eskala, aipatzen ari garen gertuko eskala berri hau izatearena. Eta hoxe, eskerrik asko. Eskerrik asko.